Hasiko gara, atzo egindako talde lanaren ondorioekin eta horretarako Emun eta Elujarreko ordezkariak izanen dire, hemen oholtza honetara goituko diren lehenbizikoak urrenez urren Denis Elortza eta Elene Armentia eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko tresna sortzeko bidean, atzoko talde lanean jasotako ekarpenak bildu dituzte eta zer kontatzen diguten. Arditzagun eskuzartea fuerte batekin, gaurko lehenbiziko hizlariak, Denis Elortza eta Elene Armentia. Bueno, Elene Armentia eta Denis Elortza. Ordena hortan egingo dugu. Bueno, egun ondanoi. Eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko atzoko talde lanean egindako ekarpenengatik. Hori da noi, eta eskerrak eman edizkizuet dinamizatzaileei atzo egindako lanangatik eta talde laneko ondorio guztiak guri helarazteagatik. Hori esan da, esango dizuet nik jasoko aurkeztuko ditutela ondorio nagusiak. Eta Denisek egingo ditu tresnaren inguruko ñabardura gehiago. Atzoko talde lanetik ateratako behar batzuk identifikatu ditugu eta Denisek egingo ditu horien azalpenak. Azteko, tresna, baliagarria otezan galdetu zitzaizuen, da baliagarria bai. Baina hor, mutur batetik besteako ñabardurak eontzian, batzuntzako talde herri txikitarako ez da baliagarria, batetik batzutan teknikaririk ez da olako, beste batzutan herri txikienetan daturik ez dalako behar, ezaguna dalako egoera, beste batzuntzat herri handietarako da baliagarriagoa, zenbat eta herri handiago tardaldunagoa baliagarriagoa, edo nola ere ulermena unibertsalizatua dagoen herrietarako edo eremeutarako ikusi dezue baliagarria. Horre aipatu dezuen, Nafarroa eta iparralderako igual ez dala hain baliagarria, aplikagarria izateko behar bada beste eremu bateo sortu beharko litzateke, elkartetako edo jardueretako aurren euskaldunen eunekoa jaso beharko litzateke. Horia, Denisek eta izango dute kontuan. Simplea bai, baina, eta horrazigea, eremu berriak sartzen. Orduan, horrela ipatu zen, aukera izango zenuketen herrietan, zuen eremuak edo egokitzeko aukera hori izango ote zen. Aipatu dituzue, talde diferentetan, ediazle diferenteak. Horietako batzuk izan ditezke, guraso eta aurren arteko harremana, edo elkarte edo klubetako egoera, barruko funtzionamendua. Barruan gurasoekin ze harreman mota daukaten, ze hizkuntzatan egiten duten, horrelako aldagaiak ez dirala sartzen tresnan, eta behar bada baliagarriak izan ditezkela. Momentu baten, talde batzuk bai zenuten tresna gehiago ezautu, uste laugarren, bosgarren eta zigarren taldeetakoak izan zinatela, eta horre estelaz aparte, emaitzen taulatxo batzuk ere aurkeztu zian, eta igual aipatu zenuten talde baten baino gehiagotan, etzala oso ulergarria. Horren ingurukoak ere Denisek azalduko ditu gero. Gaur egun Euskarria ere, igual ekstela baino, online plataforma izan ditekela egokiagoa, hori aipatu zenuten, batek baino gehiagok. Tresna, hotzean, igual ez tala inbaliagarria. Erakundearen, udal erakundearen, estrategia baten barruan, plan baten barruan, prozesu baten barruan, baliagarriagoa ikusten dezute. Hori gainera, diskurtso batekin lotuta, nolabaiteko kontestu baten barruan. Hotzean, etzen duten hainbeste ikusten. Datuak jaso, datuak ustiatu, esku hartu, nik uste danak, bakizue, 3 gai izan ziala langai, baina, gero danek denetatik esan zenuten, saiatu horiek nolabait antolatzen, bazenuten zalantza, batez ere datuak eskatzen diranean, elkarte horretan, nork zerbait behar duen. Ia zuzendaritzetatik atal batzuk bete behar diran, entrenatzaileek beraiek beste atal batzuk bete behar ote dituzten, horrelako zalantzak, ez dakit gidaren bat badago, ez dakit hori zehaztuta, ote dagon.
maiztasuna noiz bete beharko litzateken, irailean, denek aldi berean, nola betearazi. Hor aipatu da talde baten baino gehiagotan, ikuskaritza sentsazio edo irudi hori eman gabe nola betearazi. Nola saiestu hori. Bueno, horre bai aipatu da igual, diru laguntzen tramiteekin batera eskatu ditekela, eskaera egiterakoan, bukaerako memoria eskatzerakoan, bueno, horre badaudela igual diru laguntzekin lotutako momentu batzuk eta horre eskatu litekela. Orokorrean bai aipatu dezute genero ikuspegia txertatzearena baliagarria eta positiboa dela, horre aterako lirateken irakurketek gero emaitza izango luketen hori aztertu beharko litzateke, baina bueno, genero ikuspegiak ematen ditun gurutzaketak interesgarritzat jo dituzue. Aipatu da, eta hori uste danetan esan dezutela, datuak eguneratzea zaila izango dela. Datuak orokorrak aldakorrak diralako, nolabait zitzaileen errotazio handia dagolako, eta izan beharko litzatekelako igual, momentu jakinetan antolatu beharreko esku hartzeekin lotutakoa. Oso aldakorra dalako egoera. Etengabe eguneratzen beharra ere lan mardula da eta lan astuna igual askontzat, ezta? Datu aitortuek zalantza, hor aipatu dezue fidagarritasuna. Azken finean datu aitortuak dira eta askotan diru laguntzekin lotuak. Hor bai aipatu dezu, fidagarritasun hori ez dela oso argia. Eta osatu beharra aipatu dezue beste behaketa edo neurketekin. Izan diteke ez metodologia, izan diteke udalekin programa barruan egindan eskola kiroleko neurketakiteko metodologia, izan diteke bata edo beste bat. Tamaina handiko herrietan, datu horietan abiltzea lan ikaragarria. Baina, hor ere esan dezue, fokalizatu ere egin ditekela. Egin diteke lanketa, jardueraka, egin diteke lanketa auzoka, hor badauka tresnak, hori nolabait egokitzeko aukera, ezta? Alderdi kualitatiboa. Alderdi kualitatiborik ez dago. Eta hor alderdi kualitatiboa dago hortan, aipatu dezute, beharrak, hau da, elkarte edo klub horietako, beharrak jasotzeko eremuren bat egon oteliteken. Igual desplegable moduan, horrelako aukera batzuk eman da. Baina, igual komenidala elkarteek aukera izatea, ze behar duten nolabait islatzeko. Euskararen adierazle sisteman jasotako adierazleak ere hor daude, eta horiek erabilgarri izan beharko lukete tresna hau elikatzeko orduan. Bikoiztu beharrian datuen eskaera, hortik ateratzen diran datuak erabilgarri izan beharko lirateke. Esku hartzei dagokienez, leheno esan detena, esku hartzeak igual momentu jakinei lotuta egin beharko lirateke, esan deten bezala aldakorra dalako egoera, eta gero erakunde handiagoei eskatzen zaizue, esku hartzeak garatzeko baliabideak ere eskura jartzea. Zehar lorretasuna ere aipatu da, talde baten baino gehiagotan, hori litzake helburua, lanketa hau gai hauek zehar lorretasunez lantzea, ez euskaratik, baizik eta euskeraz, ezta? Eta, lanketa integrala egitea, udaleko hainbat atalen artean. Eskatu da ere esku hartze posibleen gida, eta hor adibide bat aipatu zen, etorri berrientzako harrera protokolotxo bat. Aurra etorri berrientzako jardueretan txertatzeko, begiralentzako nolabiteko jarraibide batzuk. Hori adibidez, hori izan diteke eskaera konkretu bat. Zertarago izan diteke baliagarria tresna bateratu hau? Praktika honak identifikatu eta danon artean sozializatzeko. Izan diteke baliagarria formazio beharrak identifikatu eta planifikatzeko. Herri mailan egin diteken formazio orokorrian, begirale edo ezitzaile horiei begira. Argazki komuna dutenen artean sinergiak lortzeko, elkarlana bideratzeko,
konpartitzeko, trukatzeko, bai? Edo ezaugarri komuna duten artean, baten badek esatezun perspektiba hartzeko, bai? Besteekiko gu nola gauden. Konparazio hortarako ere izan diteke baliagarria tresna. Begirale elebidunen poltsa osatzeko, bai? Eta gero herrietako euskarazko aisialdiko eskaintza osoa ezagutzeko eta partekatzeko. Gure herrian ez daukagu jarduera hau, baina igual aldameneko herrian badaukagu. Horrelako baliagarrietasunak aterazian, horrelako esku hartzea baino gehiago zertarako izan diteken baliagarria, eta haue dira esango nuke, haue dira talde lanaren ondorio nagusiak, horrela labur bilduta. Ez dakite zuek zenuten lanari erantzuten ote dion honek, edo, bestela, helaraziko izkizu duana dela, zuen ekarpen guztiak jasota ditugu. Paperean daude, dinamizatzaileen taldetako, dinamizatzaileen horriak eta bildumak jasota daude, eta horiek emuni pasako izkiogu, beraiek ere hortik Excel edo tresna horren 2.0 bertsioa prestatzen joateko. Eta nire aldetik, hoxe. Eskerrik asko, Helene. Zer baino lehen, bakit gaur gutxinez zutako biren urte betetzi dela. Zorionak, espero ez ondatzia zuen eguna, eta besteren bate baldin badot artean, zorionak horre. Eskerrik asko, Helene, atzo genuen talde lanaren ondoren, feedback bilera luze xamar bat bazkal horretik, eta barrituta gelitu ginen zenbat ekarpen ontzian talde guztietan, parte hartzea handia omen zan, eta, hor zuezadet erantzule, mila esker horretik. Jasoko ditu Elujarren apuntiak, baina a priori ja detektatu ditugu guretzako dian etxeko lan batzuk. Aipatu ditun beste kontu batzuk beste batuntzako dia, guk guriak hartuko ditugu behintzat. Eta bakizue, aigala etengabe jokatzen sinpletasunaren eta baliagarritasunaren hor, nahi zuena. Olatu hortan surfeatzen, slacklinean, nahi zuen jarduera aukeratu, baina hor gabiltza oreka lan horietan. Dana dela zuen ekarpenetatik ikuste dugu modu nahiko errexen eta gaina baliagarritzat joezue, eskualde eta herri mailako bereizketa bat itia, batez ere Araba, Nafarroa iparraldian, Nafarroa mendialdian, dauden testu ingurutarako, eskualde mailan jokatzen den eremutarako, baina eraberian ikusi du baliagarri izan lehikela irei edo haundi edo ertainetarako auzokako lanketa nahi dutenean, batez ere geografikoki o kulturalki bereizita dauden auzotarako. Orduan, iruditzen zaigu sinplea dela, ez duela gehiagi eskatzen, eta ematen ditula datu baliagarriak. Hola, pentsatzen nahi une oro, ados? Terminologia are gehiago fintzen saiatuko geha, zui entzun da. Aztertuko ditu genero ikuspegia jasotzeko moduak. Ontzat eman dezue, jaso izana, baina, bakigu. Hor badaola ez binario, emakumezko, gizonezko, sexua, generoa, hainbat termino daude, berriz joko dugu dakitenen gana, eta gure surf ariketa horretan, sinpletasuna, baliagarritasuna, hartuko dugu erdibideren bat, ikusteko ze datu behar deun, baliagarri izango zaiguna, gainerako eremutan, jarduerak nola antolatzen dira, antolatzen dira gizonezko, emakumezko eta ez binario, edo, ingo dugu, erdibideren bat, eta saiatuko gea zer eskutatzeko okazio gabe, praktikoak izaten. Aztertuko dugu ondalako eskaera bat, zorionez, inork ez du eskatu sinpleago izatia, tresna. Baina eskatu dute batzuk ez komplikatzeko gehiago. Nahikoa lan eukiko dutela horrekin. Baina horregon badago eremu bat, aukerazkoena ez, derrigorrezko nahitaezko edo aukerazko datuenena, eta horrek igualen mandakiguke jokuren bat, datu gehiago eta
entzun dugu hemen jardunaldian oso zaila dela datuak lortzia, baina, bueno, lekuren baten erresa baldin bat eta datu gehiago jaso nahi baute, gehigarriren bat, hori jasotzeko aukera aztertuko da nola sartu, tresnan, eta saiatuko eraberian datu aitortuek dazkaten mugak edo fidagarritasun faltak mitigatzen o txikitzen neurri batean. Datua lortzeko zailtasuna nabariak izan dira, gehienon aldetik, ponenten aldetik erantzun dugu, eta ikusiko da moduri dagoen arintzeko. Eta eraberian, datu jasoketa hori, beste prozesu batez ere igual kirolian, atzo detektatu genuen, aldunditan, kirolak, udalekuak, hor beste datu bilketa bat daola, jasotzen dela datu batzuk, ikusiko duzu aukera dagoen integratzeko guriakin. Eta jarriko dugu, bersioren baten badauzkagu adibide batzu jarriko ditugu adibide gehiago, datu hauetatik ze esku hartzetarako bideak ikusarazten zaizkigun, agertzen zaizkigun, zingo dugu kasuistika guztia aztertu, baina, bintzatola printza batzuk zuen sormena aktibatzeko, jarriko ditugu. Eta atzo jasotako galdera tekniko ero terminologiko guztien inguruko fak bat edo galdera, ohiko galderen tartetxo bat ere gehituko diogu tresnari. Eta hori dan esan dut, hau pasagabe, ez? Guau, erra. Albiste txarra daukat, tresna hau ez da izango mundua... nun hone ez dakit. Hemen egon, hau dana, zalo izuet lehen, bai? Eta bain, albiste txar batekin nator, tresna honek ez du balioko mundua konpontzeko, bai? Alegia, udaletan, eukitzak zuen arazoak, antolamendu arazoak, zehar lerrotasun falta, eta hori dana konpontzea, ez dator. Bakidala elementu berri bat gure bizitzan, gure sisteman, lan sistemetan, eta horrek biztaratzen ditula lehenotik datozen arazoa, baina, arkatu, horrek ez ditu konponduko, arazo guztiak, bai? Oaingoz ez dugu kontemplatzen behaketa daturi jasotzia, hor atzo ikusi genitu nahi bat bestelako ekimen, udalekinekoak eta bestelakoak, lagin formatuan eta leku batzutan, kontestu batzutan, eremu batzutan hartzen dian behaketa datuak, komplikatu da dianak lortzen, ezin danak modu masioan planteatu, baina, daudenekin integratzeko ematen du aukerarik tresnak orduan. Tresnak ez ditu olako eremua jasoko, baina kombinatuta hor egon daitezken bestelako lanketa eta beste datu batzuk, nik uste badola eremu bat laniteko. Zan asko aipatu asko, baina ez dakit, ikusentzunezkoak hor daude, ez dakit nire hogeik edo gaztek edakazuen etxian, baina nire ikuspegi partzialetik bintzat, denbora askotxo hartzeu. Igual, eskolan zemazan uneko amalau? Orduen uneko amalau baino, igual, gehixio, eskolan baino gehiago igual pasatzeu, bai? Eta hor, etorkizun nian, edo gaur egun nian, irikitzen zaigu eremu bat, jorratu nahi badau, sustatu nahi badau, simpli ez dana, precisamente, neurtzen eta aztertzen. Eta zezta izango ere tresna hau, gazten erabilera, beraien artekoa, jardueraz kanpo aztertuko duna, ez gurasoenena, ez atzo ez dela, ez dakit, beste neurketa hortan, ez, uste partidetako ikusleen erabileraren neurtzen zala, hoi ez da izango. Hau da, esan bezala, okazio dauka tresna honek, ateatzeko argazki bat, argazkirik ez daukan herrian, eta eskolaz kanpoko jardueraren eremu hori jorratu nahi duen herrian, lehengo argazki bat atea, eta detektatzeko, non dauden pistak, ez? Sustapen lan horiteko, edo irizpide batzu markatzeko, bide bat markatzeko. Ados. Eta batez ere aurgazten ezagutza unibertsalizatuta dagoen eremutarako da. Bakite gondiala atzo, beste eskaera batzuk, baina,
hau hola kotatu genuen tresna hau, eta ikusiko beste errez lortu daiteken beste daturen batekin beste zerbait zabalago aiteko aukera dagoen, baina a priori hau dira mugak. Bai. Orduan tresna hau izango batez ere, hauentzat, lehenengo planuan udalarentzat edo eskolaz kanpoko jarduerak kudeatzen ditun antzako, herri batzutan non leizke hezkuntza mailak, herri txikitan ezagit elkartiak emango duen herri guztia, elkarte bakarrak, euskal. Horrentzako lehenengo planuan, eta orokorrago ikusita ez dakit zenbateraino zabalduko da, erabaki gabe dago, herri guztietan. Hemen komentario batzukin iradokitzen da, badiru danetara zabalduko dela, hori argitu gabe dago. Nik uste atera daitezkela ondorioak danetan zabaldu gabe, danetan tresnau aplikatu gabe, leku jakin batzutan zabalkunde ertain batekin atera daitezkela eskuhartze orokor zein lokaletarako pistak, orduan, hori torriko da aurrera. Ez dakitatua ez dituk aipatuzun pilotaje, ez? Erabilera pilotuak, proiektuen erabilera pilotuakin, eta hortik ondoriak atatzia, ez dakit hau izango dan bide hori hartuko duen beste aukeretako. Eta gorazteko, taldia izango da ardatz, eta taldiak ematera entitate maila eta ezitzailea. Batez ero horra fokua jartzen tresna honekin. Eta luzen hijo. Atzo batzuk etzen duten ikusi ze maitza klase ematen dituen datu jasoketa simple batek, eta gure nahi abintza da simpletik, datu jasoketa simpletik, maitza asko ateatzea jutia. Orduan, hemen ikusten dugu gure arraldeko adibidea hartuta, adintarteka, ezitzaileak ze ezagutza daukaten, eta zenbat iten dieten euskeraz parte hartzaileei. Esan bezala datu zera adintarteka banantuta, bestelako datu zenbat talde dauden, zenbat taldekide guztira herrian, eta bar. Baina datu orokorrez gain badaukagu fin jokatzeko aukera bat tresna honekin. Eta joan gaitezke, emaile bakoitzean, adintarte bakoitzean, dauzkan talde guztiak ikustera, eta talde bakoitzean ze aidain gertatzen. Eta hemen ikuste dago, udal musika eskolan, ez dakit, pianoko irakasleak ez dala gai, euskaraz jarduera emateko, erabilera oso txiki dala, eta udalekoa da, ez dakit, horrek emateigu pistaren bat, ez da. Edo hemen, ikuste dugu ezitzaileak talde batzutan ezitzaile bat baina onlaike, orduan, soilik jarduera euskaraz emateko gaidian ezitzaile osatutako taldetan, erabilera uneko 87 dela. Baina, horiek emakumezkoa bakarri balia, erabilera uneko 89 igotzen da. Horrek ere, ez dakit, igual, pistaren bat ematen igu, ez? Atzoko talde batzutan ikusi genitun, gure adibidearen jarraiki, ze pista eman ditzaken, ze arrasto eman ditzaketen, hainbat datuk, tresnatik eta daitezken hainbat datuk, eman dakiguke bide, eskuhartze jakin batzuk diseinatzeko, ez? Adibidez, gure adibidean oinarrituta, azkar aipatuko ditut, voluntario gehienak gizonezko heldu adinekoak direlako izango da, horat saltzen den datu bat. Zaida gertatzen, ez, voluntariatzakin. Atzo arazo batzuk ikusi genituen, hau beste arazoa da, igual. Gelditzen nahi dean voluntario bakarra adinekoak eta gaina gizonezkoa diala, eta, horrek igual eraginen bat zerbait eragiten nahi da, herri arralde horretan. Beste datu batek eman digu pista, aztertuko du administrazio publikoarekin ze finantziazio harreman daukaten? Elkarte horretan, entitate horretan, agian klausulen aukera aztertu ezakego, ez da? Ez da egit, kriston diru laguntza jasotzen bago, udalaren espazioak ere biltzen baditu, eta ez dakiz zaitik ez bado zerbitzu euskaraz ematen, edo ez baditu ez hitzailea euskaluna jartzen, igual jarri lizke, irizpide batzuk.
genero ikuspegiakin zein da, igual euskaraz gizonduz programa bat montatuko dugu. Ero ikusi ezako zer gertatzen nahi dan jarduera feminizatutan. Ez dakit, gure adibidean, gimnasia ritmikoan erderaz jarduten. Ez dakit hori dan sektoriala da dan arraldeko arazo bakarrik. Baina, ematen du aukera futbolaren mundua, futbolian, gure adibidean, gutxi erabiltzen da, hor ez dakit nola da hone referenten kontua, referentzialtasuna, ez dakit futbola erdaluna da, ez, kontrakoa da, euskara planak batez ere futbolian daude, eman dakiguke pistarik. Udalak onartu ez dakit bere ezitzaileak, udalaren nominan dauden batzuk gai ez izatea, euskara zemateko jarduera, hori ere emango dugu. Pista hori emango dugu maitza, tresnak. Nera bezaroan, adintarteka ez aztertuta, gure adibidean gesten, eta adibidea da, eta apropos diseinatutako adibidea, baina irutzet ez dela oso utopikoa. Nera bezaroan jetxin da, arralden ere bai, erabilera. Zitzaileak iguala dira, gehienetan, zera da gertatzen hor. Nera beak eragina dukate azitzailearen gan. Hauek adibide beste inkestia, baina erakutsi nahi genuen, datu jasoketa simple batek, ze hori nik uste datzo nahiko orokortua izan zala iritzi hori, simple izanagatik ere, ematen du aukera ondorio asko ateatzeko eta esku hartzeak diseinatzeko pista asko jasotzeko. Ados? Eta bukatzeko, urrengo pausuak zeintzuk izango dian. Zuei entzun da Elbiarrekoen apuntia jasota ingo dugu egokitze lan bat, tresnan. Eta atzo bidarrak aipatu bezala, eukiko dugu gure proiektuan, hau sortzeko proiektuan tarte bat prototipatzeko edo bintzat proba batzukiteko 4-5 herritan, atzoia pare batek interesa azaldu zuten. Besterik balego, hor dauzkezue gure Eider eta Bion emailak, emaila pasa eta inaitu bospasei proba, lurralde desberdinetan, 3 o 5 berdin zait, o 4 o naiz. Testu inguru soziolinguistiko desberdinetan, ikusteko zenbaterainoko baliagarritasun tresnak. Eta gure jomuga uztaila da, uztailan ja entregagarri bat eduki behar dugu, diagnostiko tresna formatuan eta jarraibide gida formatuan. Nahi dunak eta beharra sentitzen dunak, ez dakitatzo baztango iztetentzuniela plan estrategikoa hain daukatela, eskolazkanpoko jarduetarako eta oso ondotoriko zaiela, saiatuko gaia irailean behaien eskura jartzen. Eta gero etorriko dira, etorkizuneko, baina nire gomendia da, probatzen hastia, eta ze aldaera etor daitezkeen, etorkizunean, ze garapen teknologiko eduki dezakeen tresnak, interneten oinarrituta, kontrako iritziare jaso zan atzo, ez zela dala praktikona eta zuek gehien erabiltze zuen eta mundu guztia dakila eta ez azteko zeakin, kriston eraikuntza digitalekin, eraikin digitalekin. Eta horrekin batea, etorri beharko dira, beste maila batzutako erabaki, proposamen, bai edapenerako, bai esku hartze, ez dakit, masibotarako, hizkuntza irizpidetarako, eta olako erabaki batzuk. Denboran juningea, ez dut izorratu nahi, ez zuen Bion eguna eta ez besteuna, eta isilingo naiz, atzo entzun zintuztegun, eta presgaude entzuteko, baina ez igualoain, bidali emailak, ekarpen zehatzen bat bali maukazu eta eskertuko dugu, zuen onerako izango. Esker.